azkenak adineko mahaia osatu dute. Adineko mahaia osaturik eta tokiko erakundeen antolakuntzaren funtzionamenduari eta laubide juridikoari buruzko araudiaren 36. artikuluak izendatutakoaren arabera, osatzeko ezarri behar diren xeherapenak errekorriko dira. Hauteskunde batzordeak hautetxiak identifikatu ahal izateko Ane Betia Arriola Andrea, Josu Arraiz Aramburu jauna, Andrea Arriola Ferrer Andrea, Atxegin Usuriaga Mendizabal Andrea, Inigo Riola Garazte jauna, Marilén Gurutxaga Uranga Andrea, Blanca Larrañaga Irion Andrea, Gorka Garizabal Gomez Korta jauna, EH Bilduren aldetik, Pere Uribuen Ansola jauna, Itxaso Argaña Iriondo Andrea, Joseba Osoro Iturbe jauna, Enere Itzazkoe Basurko Andrea, Jorge Hernando Gaona jauna, Aitzile Aranberu Uranga Andrea, Joseba Etxabe Jauri jauna, PSE-ren aldetik, Fernando Suárez Varela jauna, eta Elkarrekin Podemos aldetik, Evaristo Rodríguez Rábalo jauna. Zin egiten duzu edo hitzematen tekniko leialtasunez beteko dituzuela eta konstituzioa estatuaren oinarrizko araua dena bete eta betearaziko duzuela. Anelian. Hitza baten. Andrea. Bai, hitza baten. Bai, hitza baten. Arturo. Bai, hitza baten. Blanca. Bai, hitza baten. Gorka. Bai, hitza baten. Gertuta, hitza baten dut. Itxaso. Datozen lau urteetan, ere burua, bestien ahotza izango da etxean, eta horren nereak alabaztuta hitzen batzen. Joseba. Legeak alabaztuta izan dut. Emeritz. Ezkerrik asko gaur herriari, guri bozka Círculo. Evaristo. Con espíritu republicano, círculo. Eskunde orokorretarako erregimenaren organikoaren ehun da 86. atalak dioenaren arabera, korporazioa osatzen den bilkura berean aukeratu behar da alkatea. Alkatea aukeratzeko honako prozedura hau jarraitu behar da. Zerrenda buru diren zinegotzi guztiak izan daitezke alkate gai. Hauetako norbaitek zinegotziek emandako botoen gehiengo absolutua lortzen badu, alkate kargoa eskuetuko du. Horretarako, 9 boto behar dira gutxienez. Inork ez badu gehiengo absoluturik lortzen, dagokion udalean boto gehien izan dituen alderdiko zerrenda burua izango da alkatea. Bueno, lehenik eta behin, mila esker pleno honetara gaur gerturatu zareten guztioi, poskapia da benetan pleno honetara guztia, eta alegituko gara, hurrengo lau urtetan pleno honetararen jendea gerturatzeko lana egiten. Gaur, datozen lau urte hauetako begira bide hori bat hasiko dugu, eta eskerrak eman edizkigu lehenik eta behin, gurean konfiantza eta gure aldeko autua eman duten 2025 bat. Alegituko gara, zure botoen bidez jarri duzuen mandatu hau betetzen, eta erantzukizun politikoarengatik alkatetzara aurkezten dugu gure burua. Bigarren dira buskatu nahi izan neurrian jarrera eraikitzailea eta irekia daukagu. Baita ere, beste aukera batzuk aukeratu dituzten herritarrei ere eskerrak eman dizkiegu, bere borondatea azaltzeagatik eta parte hartzeagatik hauteskunde hauetan, ez?
Izan ere, udala ez da alderdi baten ordezkaritza, udala izan da egoi bertan guztien ordezkaritza izan da. Herritar guztien izaten nahi dugu egoi bat, eta horretarako herritar guztiekin eta eragile guztiekin parte hartzen lortu nahi dugu egoi bat berri berritzea. Herritarekin harrema zuzenean duen dugu, eta izango da behe urteetako erronka nagusia. Bueno, nik nire hautagaitza aurkezten dut, eta nire burua betiko lelua bat izan bai. Guk beti izan dugu, eta oindala urte izan dugu moduan, eta bete izan dugu moduan. Elgoi bakarrak izango dira gure buru, eta elgoi bakarrak izango dira gure oinarri. Eta horretxatik, oindala urte, galdera bati erantzuna eman eixan, esateko duan zen nahi dugu guk egoi barren amendik urte. Urte lagunik tokatzen jarkuzen urte horietan jarretzeko. Eta berriz ere, galdera berari erantzun batean nahi dugu, eta hil hortatik jarretzuko dugu. Guk nahi dugu egoi barra euskalduna eta dinamikoa. Aberastasun ekonomikoa eta enplegua sortzen jarretzuko dagoen. Prestakuntza eskaintza anitzaren bitxartez gure herritarren kualifikazioa bultzatuko dagoena. Aukera, berdintasuna oinarritzat hartuta, pertsona guztien bakidetza eta ekintzailetza bermatuko dituena. Bakearen bizikidetzaren eta berrazkiditzearen kultura bultzatuko dagoena, natur ingurunean ingurumena zainduko dituna eta hirigintzaren ikuspegitikan herri irrisgarria, erosua eta atsegina iraunkorra izango dena bultzatuko dituena. Horrek hartzen ditugu ildo nagusitzak eta horrek jarraituko ditugu ildo nagusitzak hartzen. Gure egoi bartarrak dialako gure helburua. Eta datozen beste lau urteotan ere, gure gogo eta jarduera guztiak gidatuko dituen galderak izango dira. Eta gure funtsezko eta oinarrizko printzipioak talde honek kudeaketa gidatuko dituen oinarriak izango dira. Izango direnak gardentasuna, gertutasuna, solidaritatea, zintzotasuna, parte hartzea eta zorroztasuna batez ere. Es decir, es que nosotros vamos a trabajar exclusivamente en apoyar a aquellas personas y a aquellos actos que estén siempre ayudando a la gente. No aspiramos a nada más. Entonces, nuestra mano siempre estará dispuesta para eso, para apoyar todo lo que venga para la gente, para solucionar esos problemas que hasta ahora siguen estando. O sea, 40 años, pues sí, pero los problemas siguen estando. Y eso es lo que queremos nosotros solucionar y ayudaremos a quien ponga la mano también ahí. Gracias. Itxaso baina ditzakoen Evaristo Rodríguez, Blanco, John Penny, Ulidur, John Penny, Anne Vecchia, Anne Vecchia, 8 votos. John Penny, 7 votos. Evaristo Rodríguez, 1 voto y una abstención. Botuen gehiengo absolutua, hautagai batek ere lortu ez duenez, Ane Biteariola Euskoaren jeltzaileen zerrenda buru dena, aldarrikatuko da udaletako alkate. Berak lortu baitu udalerriko herritarren boto gehiena. Alkateak karguari dagozkion funtzioak betetzen hasi horretik, zin egin edo kargoa onartu beharko du 7.989 errege dekretuan ezarritakoari dituen betebeharrak erregearekiko leialtasunez beteko dituzula eta konstituzioa estatuaren oinarrizko araua dena bete eta betearaziko duzula. Bai, hitza ematen dut. Kargoa onartu ondoren, Ane Betiariola Andrea, udaletako alkatea aldarrikatu da.
lana asko errazten du, eta hori benetan eskertzekoa da, eta hemen badaukagu eredu bat hemen ere eskerrean jarritxare bai, mila eskerrak da. Riberoenak ere baita zinegotzi guzti hori. Lehen esan ditua zarrak eta horrexea bai. Baina 4 urte hauetan egindako lan gogorragatik eta agur bero bat ere bereziki botatzea nahi die. Lehenengo, Bilduko, Jose Luis, hemen ikusten dut, nire narrategi ere bai, Mireiari ere bai, eta Iñaki ere bai. PSE-ko nirea ez dut ikusten, baina nire eskerri zintuena eta beguena. Eta zela ez, earitako ordezkarixak izan zeraten Bitxori, Unai eta Josebari. Ordu asko eman ditugu elkarlanean, ez da baidatu ere asko ditu, baina beti ere, mila esker bihotzez, zuen esfortzu, dedikazio eta konpromesuatik. Danuri. Baluazeneri eskerrak. Eta datozeneri segititzen zeraten hori, ere, eskerrak eman behar zuen eta ongi etorri batez ere. Bereziki azken 4 urte hauetan gobernuan aritu zeraten hori, lan ikaragarria eskertu eta azpimarratu nahiko nuke ere. Une zailenetan ere nirekiko erakutsitako karitmoatik, pazientziatik ere bai. Eta une oro babestuta sentiaraztiatik. Espero egoerak exigitu ditzen maila erakutsi izana eta bila bezalako langile eta lankide izatea zuekiko. Arro nago nire taldeaz, amentxe talde, arrotasuna sentitzeko modukoa. Urrengo 4 urteotan daukazue guztia ematera animatzen zaituzte. Gano? Gure herritarrek merezi dut. Talde honetan emandako konfiantza guztiak. Gure aurretik egotean alkate eta zinegotziek erakutsitako maila handiari eusten aldetikiko gara ere bai. Hor zaudete beti, eta zueri esker hain exigentea den kargu honi aurrera egiteko motivazio eta indarrak aurkitzen ditut beti. Eskerrik asko, Fidel, Ainhoa eta Andoni, Boto, Ainhoa, Patxi, Miren, Olat, Arak, Jone, luzatuko naiz eta zela ez eta no? Izan dialako nire egitu. Ni naiz modokuan nire eta nire ama online dutelako. Eta hor zaudete lagun guztiak ikusten ditua zenako, batzuk emozionatzen dianak eta beste batzuek ez. Baina, horregoteatik mila esker berriz ere esaten ari. Eta azkeneko esker mezua, eta segitzen dio. Maiatzeko hauteskundeetan eaiotarengan sinistu zuten 2029 pertsonentzako da. Zuen babesari esker 8 zinegotzi lortu ditu, eta ez da gutxi. Zuen arnasa, zuen kemena, zuen konfiantza eta beste hainbat egoibartarren kariñoa sentitu dugu asteetan. Eta beti ere bai, sentitu izan dugu. Kalera jaizterik besterik ez dago, hemen kalera jaizterik besterik ez dago. Eta deskatzurik gabe, lanean jarraituko dugu emandako hitza betetzeko. Zuelik gutxik ez egiteko eta nire hitza alderdi jeltzalearen hitza ematen dizuet. Elgoibar eta elgoibartarrekiko dugun konpromisua erabatekoa da, eta nire hitza orduak izueratzen dago.